Kaixo, zerako kulturideiaketik Dana Sormengunea martxan jarri genuen 2024ko hasieran. Espazio hau da Dana Sormengunean, Alonsot egin dago. 2025ari hasiera on bat emango diogu, ze Europa Kreatibako Kultur Moves Europe programan parte hartu izan genuen, eta Europa mailan 93 aukeratuak izan dira, estatu mailan 9, eta horietako bat zelako kulturideiak izan da, eta egoitza artistiko internazionala Dana Sormengunean gauzatuko dugu, urtarrilaren 5-tik 25-era. Urtarrilan, Irina González eta Luis Navarro frantziarrak, Irina kubatar jatorrikoa, Danara etorriko dira, beraien sormen prozesua gauzatzera. Hemen, Dana Sormengunean, aholkularitza jasoko dute, eta hau guztien berri emango dizuegu gure sare sozialetan, beraz, adi egon. Kontzertu batzuk egongo dira tartean baita ere, zelako kulturideiaken oso pozik gaude, Europatik eman diguten aukera honengatik, eta espero dugu hau lehenengoa izatea.